saiari ekingo diogu, aipatu bezala hemen ditugu Ane Labaka Maioz eta Ainara Azpiazu Eduriz Azpi. Nahi genituzken bi hildo nagusiak edo lirateke kolektibotasuna edo kulturgintzan kolektibotasuna eta kulturgintzan bueno, zeharlerro feminista edo nola jorratzen dezuten zuek, ba, zuen esperientzietatik eta bueno, aurkezpen handirik ez zute behar, baina bai esan bueno, Ainara, bueno, Azpi bai, ditut eta, bai. Euskal ilustratzaile, komikigile eta muralgilea da, beste, soziologia eta arte derrak Bilbon ikasitakoa, ilustrazioko master bat ere Italian egindakoa, eta beste, ba, Tupust elkarte edo kolektiboaren parte da, H28 kolektiboan ere bilia, eta Kabien coworking espazioan ere badabil, beraz, bueno, kolektibotasuna kulturgintzan hainbat esparrutan ezagutu du. Eta Ane Labaka Maioz berriz, bertsolaria, idazlea, gidoilaria, azkena idatzitako hainbat liburuen artean, ba, Algara mutilatuak saiakera izan da, umorea eta bertsolaritza lantzen duena, Espainetakoak lan ere idatzi du, tripontzia, eta bueno, pixka bat, bertsolaritzan aipatu du aizak ere, ba, bueno, sare feminista hori bi, ba, indarra hartzen ari dela eta ibilbidea da dakarrela eta beste Txakurgorria kolektiboaren parte da eta pixka bat bueno, aurkezpena orain da, bueno, nik esan dizu, baina nahi nuke kasu igual norbere ibilbidea edo kulturgintzara nola iritsi zineten, nontzo duten eta pixka bat aipatzen ditugun bi hildoietatik zerratzen marrateko zenuketen edo gaurtik. Bueno, bani ilustratzailea naiz, eta kulturgintzara iritsi nintzen, bueno, uste dut, ba, bueno, artearen mundua beti asko gustatu izan zait, soziologa bezala formatu nintzen, eta gero lanean hasi nintzenean hortan, konturatu nintzen, ba, etzalanik jarraitu nahi nuen bidea, edo behintzat, ba, gaztean nintzela oraindik eta banuela aukera beste bide batzuk bilatzeko. Orduan, bueno, beti gustatu izan zitzaiten mundu plastikoarekin esperimentatzea eta ba, banuen, bueno, ba, ez dakit gaitasun, bueno, trebezia pixka bat, eta erabaki nuen arte derrak egitea, formatzeko pixka bat, eta konturatzen nintzen, ba, beti nire nahia bazela komunikaziorako joera bat edo bazegola, eta igual soziologiak eman zidan realitatearen azterketa sozial hori ere banuela, orduan uztartu nituen, ba, artea eta komunikatzeko eta realitatearen eraikuntza sozial hori nola egiten degun, nola kulturaren bidez erreproduzitzen degun, elementuak errepikatzen ditugun edo ez, hortan arreta jarri nuen eta uste dut horrek eraman ninduela, ba, ilustrazioa izan zitekela oso tresna interesgarrian ere lanbidean erabiltzeko eta hori dela eta ba erabaki nuen hortik jo nezakela eta bueno, saiatu nintzen ba balore batzuek hartzen ardatz edo ba euskera edo feminismoa. Orduan feminismoak ez dakit ni hain hitzitzen ba 2000 eta gutxi 2004-2005. Orduan feminismoak ez zuen gaur egun duen indarra, hitzak berak ere oraindik oso konnotazio alrebesak zituen, jendeak ez zuen ondo ulertzen ere zertzen, baina bueno, nik argi nuen ba iruditeria oso bat zegoela, ba hori, emakumeak ez zuela museoetan, komikietan kontatzen ziren historiak oso begirada sesgatu batetik egiten zirela, guzti horri ba, bueno, bide, guzti hortan bide berri txiki bat edo ezberdin txiki bat egin nahiagatik naiz uste dut ilustratzaile. Bueno, ba, ni ere saiatuko naiz pixkan nire sormen ibilbidea edo bi ardatz hoietatik edo aztertzen, bat kolektibotasuna eta bestea feminismoana, eta nire kasuan biak batera jundia, bueno, batera bizi izan ditut. Beti, ni kulturgintzara iritsi nintzen, ba, 12 urterekin edo bertso eskolan hasi nintzanean,
beti esaten eta gaina gustatzen zait esatea, hasieran, bueno, bertxotan astea uste dela nahiko erdi kasualidade bat edo izan zala, zen Ibanek anolako hizkuntzarekiko eta hitzekiko lilura moduko bat, eta iruditzen zitzaidan bai orduan eta bai oraindik ere asko dago laiteko hortan, nolabait hitzarekiko lilura bat zeukan ba, neska gazte horrentzako, egon daiteken espazio bakarnetakoa ba, pixkat sortzen hasteko eta bide hortan murgiltzeko ba, bertxo eskola izan zitekela, ez, eta horra sinitzala, baina, bueno, izan zitekela, ezakit, poesia eskola do beste zerbait okatu izan balitz parean, ba, seguraski hortik hasiko nukela bidea, eta ez dala kasualidadea gaur egun, ba, beste, gero beste sormen disiplina askotan gabiltzan asko eta asko, ba, bertxo eskolatik pasa izana, edo horri izana, hori izatea bia puntua, ez. Ordun bertso eskola fiska kolektibotasunekin lotuta bai senditzen un oso oso talde txiki txikitatik ordun ite genitun lehiaketetan eta ere beti bueno talde hartzen genun parte eta justu nere lehenengo ezagik sortzaile bezala lehenengo krisialdia edo etorri zan ja ba 17 bat urterekin edo taldeko bueno ordura arte taldea zan bide hori edo taldekoa zan bide hori nolabait bide individual bihurtu behar dan momentu hori uste hori ere ez dela kasualitatea justu hor badibidez zenbat ordura arte plazetan bueno bertso eskolan ibilitako zenbat emakume bertsolarik atzera egiten dunez, eta ordun nik eukinun lako krisialdi bat eta zorionez beti esatet feminismoak salbatu ninduela hortarako ere. Ze ospatu zian, bueno, bertso munduko emakumeen nolako topaketa batzuk, eta ni ba, gazte-gazte ba, aterrizatu nunik. Eta ordun entzun alizan itun, ba, netzako ordurako erreferente zian emakume bertsolari asko ba, kontatzen, ba, beraiei ze gertatzen zitzaien plazetan, gero, bueno, aipatu du aizeak ere ba, kontrako eztarritik, pixkat hor forma hartu du, baina netzako izan zan nolako begiak irekitzeko modu bat, oso, bueno, negarpia bat inun, aste buru hortan. Eta bai izan zen olako ezagik, indar bat bestela edo aurrera jarraitzeko, ez? Eta hor bai erabaki nun ba, bertxolari izan nahi nula, eta gaina sare horren edo bueno, egituratzen nahi izan, eta pixkate gozten nahi izan horren parte izan nahi nula. Eta gero ustet ez dala kasualidadea hori ere, paraleloki saretze hori bertxolaritzan baitan bizitzen nahi nintzen bitarten, nolabait topatu nahi izatea, gainerako bueno, sormen esparrutarako ere kolektibotasun bat edo ta uste txakurgorria ere oinarri-oinarrian hortik sortu zala, ez? Ba, hor elkartu ginean bueno, laguntasuna ere uste bazteola tartean, bi ilustratzaile eta bi idazle edo bueno, gero horri buruz ere hitz egingo dut eta hoietako hiru bertso mundutik gento zen, ez? Ordun nola bainetzako nahiko modu naturalean edo gertatu zen, ba, saretze, bisaretze horiek paraleloki ematea. Gero bai iruditzen zait, askotan emakumeok joera bat gainaizeak esan du ez, beharra edo aukera ez, kolektibotasuna edo taldea bilatzeana, eta bai ikusten dio trampa moduko bat, ze alde batetik bai iruditzen zait, dala kristona aukera eta feminismoak, bueno, askotan taldean lanitera eta garamatzala eta ikuste ditugula horren alde onak, baina aldi berean gaur egun behiratzen detatzea eta zalantza ere sortzen dit ze beharretik edo hitz egiten badugu ez azkenen ikuste ditutatzean daudela ere ba, norbanako bezala eta bide individual batiteko ziurgabetasun asko edo konfiantza gutxi eta hain zuzen ere horrek ere bai emate gaitula taldera feminismoarekiko dakagun lanketa horrek baina aldi berean norberaren ezakit gabezi batzuk edo ere ikuste ditut. Atzean ordun bai iruditzen zaidala ezakiz ahobiko zerbait bestela du. Ezakizuk. Hola. Bai. Bai, nei, bueno, ni kolektibotasun ez eta aipatu. Ze hasiera hoietan nik adibidez oso bakarrik bizi izan nun nere autu guzti hori eta kolektibotasuna egiturazkoa ba artearen munduan edo ilustrazio munduan ez dagoelako egitura sostengaturik edo hain indartsua denik, ez da gutxiago ere, nahiko nuke. Eta beranduago bilatu ditut, batetik lehenago, bueno, biak nahiko batera etorri ziren, ba, Tupuste elkartea sortu genuen komikilari feminista batzuk, eta batetik proiektu hori dago, ba, euskera zaritzen geran komiki gintzaren munduko emakume batzuk elkartu giren eta elkarte bat sortu genuen, eta gero nik nire kaxa ba, ikusten nuen nire
bakarra de hortan azkenan ilustratzea ere oso bakartia den jardun bada, eta behar nuela nolabait ere kolektiboaren beharra eta kabienera jo nintzen, elkarlangune bat da, coworking bat edo, eta bueno, baino pixka bat ezberdina da, guk gestionatzen degulako espazioa, eta bueno, txandaka egiten ditugu gauzak, eta badagolako harreman sare bat edo eraiki beharra, eta bueno, hor gaude Elu Jarreko 5. solairuan, hor libratu zen espazio bat, eta 12 kide gaude, eta bueno, idazleak eta itzultzaileak eta arkitektoak ere badaude, baino kolektibotasun horrek ere asko laguntzen du ba hori aurre egiten, ba, gure beharrak ere oso antzekoa direlako, eta nik uste dut pixkanaka hori beharretatik, baino banakako bidea egin banuen ere hasieran, ba, gero beti bilatu izan detela. Pentsatzen dut egiturak eskaini izan balit horrelako zerbait, baldin badu leude ilustrazio udalekuak, ba, eta zesanik ez ilustrazio udaleku feministaia izango zen. Baino, ez da denez, ba, olako xia izan da bidea. Eta bertsoa itzan nahi ez, bueno, bertso eskolen egitura oinarri-oinarrian dago, gero bueno, bertso daleku badude, eta gea bertxotan iteko ere derrigor behar dalaia ondoko bat edo talde bat, ez da hori igual ilustrazio mundun edo bestera batea edo dago egitura duta. Kabiene, ipodezu, kabiene igual interesgarria egita, ze etzaudete ez, espazioa bera da, konpartitzen zuena, baina jardun diferenteak eta pixka beraria sortutako proiektu bada edo... Ba, behar hori zuten, espazio baten beharra zuten eta espazio konpartitu bat nahi zuten autonomo batzuk, arkitekto batzuk ziren, hasieran itzultzaileak eta diseinatzaile bat, 4 edo 5 persona ziren Usurbil ingurukoak, ba, behar hori zutenak, eta azkenean espazio bat lortu zutenean, espazioa oso zabala zen, ba, jende askorentzako dago tokia, eta orduan ba, jendeari deialdiak eginaz, eta ba, orain 12 kide gera, eta 3 marrazkilari gaude tartean, Joseba Larratxe, Unai Gaztelumendi, eta ni, eta bueno, Jolanda Arrieta idazlea dago, Ane Gartzia itzultzailea, bueno, la kultur munduko jende bat badago, Danelek ere pare bat urte pasa zituen, Danele Sarri Ugartek, eta bueno, Lucia Baskaran ere idazlea egon zen, ba, badaudeola espazioa ez da, bueno, junetorriak daude, baino bueno, eskaintzen du talde giro bat ere. Eta bakoitzak ze horre aizeak ere aipatu kolektibotasunean gero zaidala ere rolak eta zuk ere bai, paizu idazlekako txarteko idazle edo tamarrazklari arteko nola batzutan ez, kultur estrategia zaidala sektore batetik bestea edo gurutzatzen eta ere gehiago talde berdinean juntatu ezkero kultur sektore ezberdinetako jendea, ez? Hori nola kudeatu izan duzu edo nola... Ez dakit, nire kanpiskat erronketan ere zalantza bestela edo ze... Bueno, ezakit, kolektibotasun horri edo benetan balioa ematea bai guk, bai kanpotik, ze bainekan zalantza, adibidez, ilustratzaile bat kanpora begira ilustratzaile egiten du kolektiboan egindako lan batek, edo momentu baten lan individual batek ekartzen dio izendapen hori, edo berdin zait, idazle baten kasuan. Kolektiboan ateratako lan batek edo obra batek idazle egiten zaitu, edo zure lehenengo bakarkako liburuak egiten zaitu idazle, ez? Orduan bai ikusten dut, ezagik, kolektibo horren barruan askotan balio dula, baina ikusten dala lausotzen da ere, ez? Artista individualaren ze hori edo identitate hori eta pixkat zailtzen dula kanpoa behira, ez? Orduan norbera ere batzutan hortan erortzen da, ez? Orduan nahi behintzako ezta izan zait, ezagik, eta kanpotik ere hori jasoetelako, ez? Bueno, aparte, nahi idazlean etik, osea, pia bat kosta dezaitu, hain nahi zta, hain da momentua, egunero idazten diotena denbora, osea, eskaintzen diotena denbora handi bat idazteari, baina egia bertxolari etiketan neuretu dedala errexago, bere momentuan ere kosta, eta dala pixka, da bertxotan egiten dut bertxolaria naiz, baina idazten dut, eta ez naiz gai, igual idazlea naizela esateko, ez horre badaude... Ezakit, justo Remedios Zafraren liburu hortan, el entusiasmo hortan esaten zuen, olako
askotan kulturgilaren atzean daola plural lauso bat edo ez, gaur egon zaitezkela hemen mai inguru baten parte hartzen, bihar eskatu bezun diru laguntza baterako bueno, oinarriak edo eskaera idazten, bestean idazten, bestean bertxotan, eta hor badaola, ez dakit, gaur egun gaina ikustet, adibidez bertxo mundutik zaila, ala, ze ikustet gure aurreko batzuk izan diala bertxolaria, ni bertxolaria naiz ta listo, eta inkluso horrek eman die momentu batean ogibiderako aukera, baina oain behiratzen dut ingurura eta hor gabiltzan asko ikustet gabiltzala mila saltxetan gaur egun bueno, bizitzeko ez dizu ematen, bertxolaria naiz eta puntu horrek ez zait iruitzen, baina aparte ez zote da nahikoa edo ez zote da nahikoa baliozten sormen disiplina bakarrean aritzea, ez? Behar deztula igual, ba, bai, bertxotan iten dut, baina gero poesia idazten dut, edo ez dakit asko ze... Zagit, tani bizi eta aukera bezala, ze gustatzen zait, saltxa hori eta olako, zagit, plural lauso hori edo, baina aldiberen ikustet kanpotik kriston zama dala, ez, edo izan daitekela, ze ez dizu balione bakarrik, eta hor alduntzeko ere zaiago eritzen zait, aldundu bartzea hontan, hortan, hortan, ba. Zagit, olako... Bai, lotzen da ere batzutan ez duela ematen ekonomikoki eta noraino, ez? Claro, bai. Eta ilustratzaileon kasuan asko eta asko ba, normalean egiten ditugun lehenengo lanak beti idazle baten claro. Ondoan izaten dira eta ba, ez dakit iruditzen zait oraindik ere ba, itzak pixu gehiago duela bai argitaletxetan, bai atzetik gatoz eta hori ere pixka bat zaila da gero neri ere gertatzen zait ba hasin nintzela nere historiak idazten orduan batzutan ba Wikipedian idazlea ere ba naizela jartzen du orduan batzutan da ai ba ba hori esaten zenuen hori pixka bat baina bueno neri leno esaten nuenarengatik nere ilustratzaile izateko beharra historiak kontatzetik ere badator errealitate bisualak sortzetik baina baita ere narrazioak orduan iruditzen zait, ba, bueno, badala autu batzuk esaten zenuna ere, ez? Itza, ba, ez dut seguruenik ez dut inoiz novela bat idatziko, baino behar dut itza eta gustatzen zait itza ere lantzea, garrantzia ematen diot, oso modu xumean erabiltzen dut, baino gustatzen zait bere presentzia egotea ere, eta bai, pluralidade horiek pixka bat bereziak dira eta, bueno, interesgarria dira ere, ez? Bai, interesgarria dira, baina aldi berean ere bai, prekarietateak inlotut, bai. Ez? Azkenen, segun bai. Beharretik datozen, gogotik datozen, ez bai. Bai, ilustratzaile hori asko pasatzen zaigu, beti idazlearen azpiko itzalean gelditzen gara. Hala aldaketak proposatzen badira, izan behar du egokitzeko hitzak dioen horri egokitu hartzaio irudia, ez da inoiz planteatzen kontrakoa, planteatu izan detenean nik adibidez, irudi batzuk eman idazle bati eta berak zerbait sortzea asko zailagoa egiten da ariketa. Bueno, Euskal Herrian gaude, euskerak ere pixu handia du, euskera hitzaren bidez, orduan egitura guztietan dago zama hori iruditzen zait ba Frantziar estatu batean nola irakurtzen dan ze egitura dauden irudiaren inguruan edo hemen uf, alde handia dagoela, balorazio, gizarteak ematen dion balorazio simboliko aldetik ere, hor, bueno, niri gustatuko litzaidake, ba, hemen ere hori pixkanaka zabaltzen jutea, eta gure kultura bisuala eta pixka bat, aberatsagoa izatea.